Ongi etorri gaur lanbide heziketako diplomen banaketa ekitaldira. Etapa bat amaitzen da eta zoriontzeko eguna da eta ospatzeko eguna. Zorionak eman besterik ez dizuen nahi, familiari ere bai, ze ez da erronka txarra laguntzia seme alaberi ikasten eta ibilbide hori egin dezaten. Hau etapa baino ez da, hemendik aurrera irekitzen da beste etapa bat, aprobetxatu, etorkizun oparo bat izango ba ez. Simplemente eskerrik asko, premioatik eta hemen pasatuten urtiatik, etxein bezala sentitzeatik. Eskerrik asko. Usten dut lehen esan duzula gako bat eta aukerak aprobetxatu, ez? Usten dut hori dela gako printzipalena eta benetan merezi duela, Mila esker guztioi.